Oan dela urte bete edo jarri genitula ibilbide honetan zehar panel interpretatibo batzuk, eta ikusi dugu jende bat ari dela animatzen eta ibilbide hau ikusten, baina ikusten egia bestalde batetik handikan uzturrera igotzeko bide erabiliena dela izaskunengoa, ez? Eta, proiektu honekin nahi duguna da jendea animatu, bai tolosarrak eta bai kanpoko jendea, uzturrera igotzeko ibilbide hau probatu dezan. Ibilbide suabeagoa da, ez daukan beste hormigoirik, desnibela ere juten da gutxinaka igotzen, eta nire ustez askoz naturalagoa da, ez? Azkenian denbora guztien hemen zoaz basotik eta belarditatik, eta baita ere bide honek eskaintzen dizkizu bista batzuk beste aldeak ez dituna. Tolosako oso ikuspegi polita eskaintzen dizu. Honekin ere nolabait jendea gonbidatu nahi dugu kombinazio desberdinak egitea. Uzturrea igotzea izaskunetik eta gero mendikan jetxi edo alderantziz, eta berak ikusteko ibilbide honek baditula gauza interesgarri batzuk. Badauka Miserikordia Zarrako ruinak, telegrafo optikoa ikusi daiteke, gero goian jarri ditugu panel panoramiko bat, oso bista politiak dituna Tolosakoak, eta baita ere geologiari buruzko beste panel bat, eta folleto honen helburua da jende animatzea ibilbide hau ezagutu. Banatu ditugu mendi elkartetan, turismo bulegoan, hartu daitezke baita ere Usabal polikiroldegian edo udaletxeko kulturetxean edo udaletxeko harreran bertan, eta hori da pixkat ideia, jendea pentsatzen duna mendi buelta bat ematea, ikusi ezala ze aukera dauden hemendik. Gero ere aipatzea, bai ibilbide hontan eta bai folleto honetan edo eskurri honetan, protagonista diela bi haur, eta bi haur hauek benetan existitu intziela, bere izena Rufina eta Stanis, izan ziela Miserikordiak zeuken orfanatoan bizi izan ziren bi ume. Garai baten Miserikordia Zarrekoak izan zirenak, ume hauek oso ondo ezagutuko zituztela terreno hauek, ez? Orduan hori pentsatuz, izango dira ume hauek gidatuko dutenak bai paneletan eta bai esku horrian ibilbide osoa.